Kaixo, arratsaldeon, eta bueno, mila esker gurekin egoteagatik. Gaur da laugarren saioan, eta hasi baino lehen bi ohartxo, esango dizkizuet. Lehenengo eta behin, beste egunean, zutabiko norbaite galdetu zuen aber materiala eskerita egongo den denbora luzean, eta gure asmoa bada, egotea ikasturte osoa, eta beharrezkoa bada, urrengo ikasturtearen hasieran ere bai. Gaude ere bai horren berri ematen mintegi desberdinetan eta gure helburua da horren lanketa egitea zentro bakoitza egokitua bezein den garairik onena horren inguruan zerbait ekoizteko eta aurrera eramateko zentroetan. Vale? Gero, beste oharra, grabazioak ikusi badituzue, konturatu zarete bideoa jartzen ditugunean, ez dira agertzen. Eta hori zergatik da Microsoft Office-ek, oza, Microsoft Teams-ek, jabetza intelektuala babesteko ez ditu onartzen. Eta orduan gure edizio jaz komplikatzeko egiten duguna da zati hori ematen du ez dagoela ezer, baina dago bideoa reproduzitzen, orduan jakiteko material guztia eta bideo guztiak eta dena dago e-learning zintxilikatuta. Orduan mugitzen bazarete bi gauzekin, pues jakiteko. Ez dela purtu bideoa, baizik eta bideo bat ikusten ari gara momentu bat. Vale. Eta gero, gaur da laugarren saioa, egingo dugu pixka bat gogorapena, zer da landu dugun aurreko saioetan. Lehenengo saioan egin zen ziberhezkidetzaren marko teorikoaren definizioa, bigarren saioan ikusi genituen zer ekarpenak egiten dizkio ziberhezkidetzak ziberbizikidetzari, eta hirugarren saioan ikusi genituen zer gatazka motak daude lotuta ziberhezkidetzarekin. Gaurko laugarren saioaren izenburua da partaidetza eta ziberprotagonismo parekidea. Eta landuko dituzten atalak maketa Itziarrek izango dira ziberpartaidetza digital parekiderako gakoak, ziberestrategiak askotariko protagonisten partaidetza digitala sustatzeko eta beti bezala hirugarren satia izango da baliabidek eta ekarpenak zabaltzeko, eta luzatzeko. Gogoratzen zarete, ziurtagiria lortzeko, 15 ordukoa izango da, beharrezkoa da lan bat aurkeztu, apirilak lau ere sartzen da. Orduan, gu gaude saio bakoitzean, galdera desberdinak formulatzen, eta helburua da galdera horietatik, bueno, bihar hobeto azalduko dizuete maketa Itziarrek, hartzea zuek batzuk eta horren inguruan planifikazioa egiteko, garatzeko hau zuen arloan, edo zuen ikastetxea, egun zein den zuen ardura. Vale? Orduan, gaurko saioaren galderak dira, ziberpartaidetza parekideako bi estrategia aipatu, eta gaur landukoetatik aukeratu bi gauza zure ikastetxean premia dutenak lantzen, bale? Eta zergatik aukeratu dituzun hori. Bueno, pues printzipioz ni bukatzen dut eta Iamak eta Itziar nahi duzuenean zuentzan, bale? Gogoratu saioa grabatuko dela eta edozein zalantza baldin baduzue mesedez joan zaitezte idazten txatea, bale? Eta gero bukaeran edo beharrezkoa bada saioan zehar, saiatuko gara erantzunak ematen. Vale? Venga, agur! Arratsaldeon, ongi zaudete, aste hasi dugu, ja aste epel bat, bertze asteak izan dira hotza xabokoak, baina hemen Nafarroan benpin, aste epela dugu, bai, epela ez errategatik iaia berua. Makezuek horrela duzue? Bai, igualtzu, Eta zein azkar pasatu dela aste osoa berriz ere, ez? Ja sta, astelena, berriz ere. Bai, bai, hemen gaude berriz ere, gure gaiak jorratzeko, eta beno beti bezala ikusten duzu ja diapositiba ezaguna, ez dela, gogoratzeko eskuratze ze baliabide izan behar dituzuen, telefonoa, kaskoak, eta gero horreitu lapitza edo arkatza eta papera izatera eskura. Mm? Orantzen aipatu dizue Jolandak, ez? Jorratzen dugun material guztia ezkidetzagunean aurkituko duzuela, bai. Eta aipatu duena berak, ez? Teamsekin dugun arazo txori bideotan, baina bueno, ez da arazoa zeren badituzue bideo guztiak denak banaka laxo aske zuen gelan edo zuen profesional inguru horretan erabiltzeko behar badituzue, edo baita ere etxean, familiarekin, edo lagun artean erabiltzeko, bale?
Beraz, printzipioz ez da arazorik, ordena daukazu eselerninen eta baita ezkidetzagunean ere. Eta beti bezala, hasiko gara gogoratzen aurreko saioetan bildutakoa, bai, azkeneko saioan, esker mila berriz ere zuen balorazioa helarazten diguzuen hoi, zeren hauniz laguntzen digu guri, gure lerroa fintzen. Eta, bueno, paratu zenuten eskertu atzaudetela eta horaikoan bertzetan baina unitzez nabarmenago izan da, adibideen gatik, ez, aipatzen dituzue interesgarriak direla adibideak, partekatzen ditugun bai, baliabideak, tresnak, eta haunitzek ere berriz ere erran duzu dena dela interesgarria, ez? Estrategia baita ere, datuak ere, eta bueno, bertze batzuk ere, aipatzen dituzu, bertze gauzatxo batzuk, ez? Adibidez, eskuarena, edo errealitatetik hurbil gabiltzala, ez? Ba, hoe dire interesgarrienak bezala aipatzen dituzuenak. Eta gero eskuinean hori ikusiko duzu erdiko zutabe horretan, hobetzekoa ditugunak, ez? Zeren, bueno, hori ere beti erraten dugu eta guri, ez? Interesatzen dizkigu eta horregoten gara begira, marrazkian bezala. Zer hobetu eta egia da haunitzek errandu zuela ere ez dela deus ere zer ez hobetzeko ez duzuela ikusten, ez? Eta zoriondu gaituzu, beraz esker mila berriz. Batzuk aipatu duzu nabari dela biadura, nolabait ere pixka bat mudatu dugula eskatzen zenuten hortara, saiatzen ari gara gutxienez. Eta bertze batzun dako oraindik ere jarraitzen du abiadura batzutan azkarregi izaten eta sakontzeko gogoz zaudetela, eh? Baina beti gogoratzen dizugun bezala, ikastaro honen izena da plast, ez? Ziberezkidetza, plast, horrekin zerra nahi dugu? Ba, plasta direla, ez dugula sakondu behar guztiz, ze ari guzti hori bakotxak beharko luke ez dakizen bat orduko saioak, ez? Orduan, bueno, pues, plast horietan badakigu sakontzea ez dugula lortuko, bale? Orduan, bueno, pues, alde zaurretik erraten dizugu bertze batera gutzi beharko dugula. Bertze batzuk eskatzen duzu LH-eri begira, lehen hezkuntzari begirako materiala, eta bueno, horretan ere ari gara. Eta gero aipatu duzu batzuk ere, bueno, bideoekin badauden arazo tekniko batzuk egoten direna, baina bueno, badakizu peliki horiek konpontzen ditugu eta aurrera egiten ditugula. Aurrera egiten dugula saioekin. Hortaz gainera, komentatzen dugu, dokumentatu nahi dizuet, hori izan genituela hasieran bitxat inkesta, eta gogoratzen baduzu, lehenbizikoan galdera zen, zibergatazkarik ez egotea ziberbizikidetzaren seinale ona da, eta bueno, argi eta garbi erantzuntzen duten ezetz, eta ondo darik hor. Eta bigarren galdera izan zen, digitalean gaizki ulertua gertatzeko aukera gehiago ote dagoen, ez? Eta bueno, hor ere zuen erantzuna oso argia izan zen eta baiezkoan, ez? Eta bueno, hor ikusten dugu guk zuek pentsatzen zenuten eta guk planteatzen dugun lerroak bat egiten dutela, ez? Horrela dela, ez? Ziber horretan gatazka gerriagoa da falta zaizkigulako kontzestuko hainbat elementu, ez? Bueno, hori dena landu genuen aurrekoan. Eta bueno, hau da aurreko saioko birpasatzea eta ja iruditzen zaizue. Bueno, hor gauzatxo bat, komentatu duzu bideoekin pasatzen ari dena, gu egierran, aigara saiatzen esprimitzen Teams formatu hau azken muturreraino, aktibotasun hori emateko, eta aipatu ezten gauza bada hori izango duzu material guztia, baina material guztia laxo edo solte izateaz gain, aurkezpen hau ere hortan duzu txertatua, orduan, kronologikoki hortzea topatuko dituzu baita ere bideo puska edo zati guztiak. Ordan badira hiru modu segitzeko. Bideoa, bideo grabazioa, hor desagertzen dira ikusen hirugarrenen ikusentzunezkoak, baina aurkezpena parean baldin baduzu da klik egitea diapositiba berean eta hortzetik jarraitu ahal izango duzu. Ta gainera solte nahienan erabilia alizateko. Eta gainera, horitu, Excel Learning horren azkeneko helburua dela, pakete osoa eskuar izateaz gain, pakete osoa deskargatu alduzuela zuen ordenagailura lokalean, moldatu eta horren gainean, guk utzi dugun Creative Commons lizentziarekin, beste bide bat egiteko aukerak zabalik dituzuela. Bale, laugarren saioan. Laugarren saioan Jolandak esan bezala, partaidetza dugu protagonista, izpide, eta protagonismoan aurreko saio guztietan bezala xe, ikusten dugu offline eta online, aurrez aurrekoa eta digitala, ederki kontinuum batean agertzen zaizkigula, ez? Partaidetza, ziberpartaidetza, eta ikusiko ditugu baldintzak antzekoak direla batean bestean. Kanala da diferentea, kanala da kontuan izan beharrekoa, ze aurrez aurrekoan izango ditugu muga batzuk akaso digitalean ez daudenak edo alderantziz. Hori alde batetik. Ikusiko dugu partaidetza, egiazko partaidetza parekido, askea, onuragarria sustatu nahi baldin badugu,
erdigunea zabaldu behar dugula, bai offlinekoan, aurrez aurrekoan, eta bazterretakoak erdira ekarri, eta erdiguneak zabaldu. Eta orduan hor, ikusiko dugu offline online horrek ematen dizkigula aukera desberdinak. Eta partaidetza erreala hezkuntzan sortzeko berez estrategia batzuk garatuko ditugu. Ikusiko dugu estrategia horiek ere nolabait isla dutela digitalean. Eta partaidetza eta ziberpartaidetza eta horretan ikastea izango dela heziketa prozesuaren helburuetako bat. Beno, ba, badakizue hau ezagutzen duzuela, ez? Bertetan ja egin dugu, orduan ja ikasia zaudete nola egin. Baina, bueno, gogoratzeko dugu, ez? Badugu galdera bat hasteko, bai? Zer da partaidetza? Eta hitz bat jarri beharko duzue, bai? Zer da partaidetza? Eta erantzuna hitz bakar batean. Oroitu, nola egiten dugu nahu hitz hori jartzeko, hitz hori sortzeko? Ba, ordu zuen helbide horretan, pingokoaktun.de horretan, idatzi hori zuen bilatzailean, eta sartzen zaretenean eskatuko dizue kodigo hori, bai kode hori. Eta sartzen duzuenean hori, ba, aukera izanen duzue idazteko hitza. Bertze aukera duzue QR-aren dekodifikazio egitea, eta horre ere zuzenean sartuko zarete, bale? Eta, bueno, makek uste du paratu dela beti bezala hor, txatean ere bai, klik egine zuzenean joateko, bale? Horre ere dugu pixka bat, eta gero bai. Minuto bateko aukera pandu, hola jendea ailegatzeko. Bai, bai, edo zein bidetatik, bai. Bai, niri oraindik ere esperatzeko erraten dit. A ber. Baina, zelmaduz prest. Edo esperatuko du 10 segundo gehiago. Bai, utzi du ez. Kodea da ordu zen zenbakia. 2 7 0 4 4 9. Horritu, norbaitek ez badu diapositiba aldatzen ikusten da eskuz egin dezakelako. Batzutan izaten dira olako sinkronizazioa. Orduan, eskuz egin ahal izango duzue. Edo igual agertuko zaizue. Aurkezlearekin sinkronizatu diapositiba. Ikertu aukera horiek. Batzutan Baiga, ba. Bale, ba, orain erakutsiko dugu. Minuto bat, eh? Hortze. Eta 8 segundo. Partekatzeari utziko diot, emaitza erakusteko. Listo, nari arranditia bukatu dela denbora. Horan txekusiko dugu. Zer, bai, partekatuko dizuet. Partaideen argazkia gaur gure hitzen argazkia. Ia gaurkoan zer, zer ageri den. Karriko dut, aitzen. Hortxe duzu, agire? Ez, orantzen. Hartzen zego gure kodigo horrez dirdian, baina gehien nabarmendu dena elkarlana, aukera, oza, partaidetza da guretako, gu hemen gauden ondako, elkarlana, iritzia, aukera, hartu emana, lankidetza, komunikazioa, taldea eta elkarrekin. Hola, gehien
ari direnak, ez? Elkarlana, elkarrekin, lankidetza, komunikazioa lotuko nekonik hartu eman horrekin, iritziekin, aukera bat. Zakite izizu zerbait hor komentatzeko ikusten duzun? Bai, taldea, ez? Parte hartzea taldea ere agertzen da, ez? Eta, bueno, taldea, badakigu, individualetik hasite taldera pasatzea dela, ez? Partaidetzara. Orduan, bueno, gaur ikusiko ditugu detaileekin, tan ikuste agertuko direla biodenak, ez? Elkarlana, komunikazioa, aukera eta baita ere erabakiak ere igual, ez? Zakit hor dago nonbait nik uste txikitikian agertzen dela. Bai. Eta hoe denak agertuko zaizkigu gaur gure saioan zehar, ez? Inplikatzeko modu bat, ez? Eta inplikatzeko modu desberdinak dira hoe denak, ez? Elkarlanea, iritzia ematea edo lankidetza azkenen inplikazioa da, ez? Beraz, argi dagoena da hori izan dela guretako edo gaur hemen gaudenen artean partaidetza definituko duten zerbait. Hm? Bai. Ikusiko duze, aipetiko dugun gauza honitzekin, zer ikusia dutela bukeratu dituzuen horiek. Bai, bai, bai. Eta orain, segituko dugu, eta emango dizuegu parte hartzearen definizio bat. Bale? Iturria ikusten duzu hor Marija Podakaga egotzen Quintana eta Bea Huartek intzuten gurekin bada izanungo da proposamen didaktikotik hartua dugula. Eta orduan proposatzen dizugun ariketa hau da kronika plastikoa, bai, gogoratzen duzu zuen libreta hartu eta entzun bitartean ba lotu, ez? Ze definizio edo hartzen duzu edo zer nabarmentzen duzuen definizio horretatik parte hartzeari dagokiona, bai. Eta gero bukatzen denean audio hori, ba zuek edo bitartean apuntatu zuen kuadernotxoan bi edo hiru ideia hartu eta ia lotzen ditugun, ez? Hitz hoien agertu diren hitz hoiekin, ez? Definizioa lotzeko, hurbiltzeko definiziora. Bale? Ea entzuten duzuen ongi ongi, eh? Hasiko gara. Parteak. Gauzak eraikitzeko eta aldatzeko eskura ditugun estrategia altzuenen artean hauek. Baditugu gure hitzak, agertu dira taldea, lankidetza, elkarrekin, lankidetza, iritziak, hartu emana, aukera, definizio borobilago honetan, ez? Eraldatzailea, iraultzailea, eman ditu, eta hor segurazki, oi hartzun egin dizkizue, ideia bate baino gehiago, baina pare batek, akaso gehiago, ez? Aurrera egingo dugu, eta pixka bat aurreko saioarekin lotura eginez, gogoratzen duzu digitalean, esaten genuela teknologia digitala bai, baino zertarako. Eta aurkeztu genuen, beste gauza batzuen artean, proposamen hau, ez? Esaten genuen, IKT ziren hoiek, hori da, informazio eskuratzeko eta komunikatzeko teknologia hoiei, ja, atxe hori gehitu behar zitzaion, ez? Harreman faktore bat, berez, bere baitan dutelako, eta gero eta handiagoa, ez? Afektiboak direlako, hor mugitzen ari direlako informazioa eta komunikazioa, baino gauza gehiago. Eta esaten genuen, hor geldituko gara? Bueno, beste proposamen bat zen, urrengo urratsa ematea eta esatea, informazio hori ezagutza garatzeko bide bezala erabili. Hori da, egin behar dituen konexioak, eta gero, testu inguru desberdinetan aplikatzeko, erabiltzeko, ezagutza garatu. Eta hor geltuko gara bakarrik teknologia digitalarekin, eta horretu, Tulu Horritzek adituak esaten zuela, pausu bat gehiago ematen badugu, erabilitzazkigu teknologia digital hauek ahalduntzerako eta partaidetzarako. Beraz, berriz ere, agertu zaigu partaidetza hemen. Eta guk komentatu genuen, bai, eta guk nahi dugu ahalduntzea eta partaidetza ezkidetzaren ikuspegitik. Beraz, partaidetza digitalean ezkidetzaren ikuspegitik. Hor, ibiliko gara, joan etorrian, aurrez aurre eta digitalera. Parte hartzerako baldintzak hiru dira. Nolabait, egiten dugun guztia saioan, hemen begiratuko dugu, ez? Parte hartzerako, parte hartze parekide baterako, parte hartze on baterako, baldintza, lehenbiziko baldintza da, parte hartzen jakitea. Eta horretarako behar duzu ezagutza, behar duzu trebatu eta gaitasuna garatu. Osea, berez, ez da, parte hartzen badakit, ikasi egiten da. Urrengo baldintza da,
parte hartu ahal izatea. Eta hori, behin baino gehiagotan, ez dago gure esku. Hor badira beste faktore batzuk eragiten dutenak, parte hartu ahal izatean. Ez pagaude, erabakiak hartzen diren guneetan, ezin dugu parte hartu. Hori bezain garbi. Eta hirugarren da, igual badakit parte hartzen. Eta gainera, badezaket. Baino, parte hartu nahi dut, hori da, nahi izatea da, beste baldintza garrantzitsu bat parte hartze honetan. Motivazioa, gogoa, ilusioa, hori beharrezkoa da parte hartu ahal izateko. Vale. Adibide bat. Ze, gauza hauekin guztiekin esaten dugu, bai, guazen lurrartzera eta gauza eguneroko gauzetara. Digitalean, adibidez, hori den urte pare bat, zureatz marka euskeraz kanpaina. Eta hemen dugu Aitziber Garmendia eta begiratu bideo laburrau parte hartzea eskatzen du eta jakin ahal izan eta nahi izan horretatik. Ja zer ikusten duzuen begira horretatik. Ikusi duzue, da, ahal duzu zure sakeleko telefona mugikorra, seguraski konfiguratu dezakezu ahal duzu. Badakizu nola egin, zenbesten bezua. Lehenbiziko berixi hau, beste hau, gerta daiteke hau. Jakin, eta horrengo da, nahi duzu, vale? Hor dago, parte hartzeko zure gailuaren konfigurazioan horrek baditolako ondorio batzuk. Kanpaina hemen gelditzen da. Ondorio hietara ailegatzeko, 2017an beste kanpaina bat ateratzen lehen hitza euskeraz. Eta hor, horrela azaltzen zuten gaia. Ikusi dut, kanpaina honek informazio gehiago ematen zuen, informazioak eragiten duelako erabakian, eta gainera, ekintza kolektibo batera egiten du dei. Eta hori da, komentatu guna, taldean, lankidetzan, elkarrekin parte hartze hori, ez? Kanpaina hauen zergatia da, ikusi dut, ez? Eragina handia duelako, gurea bezalako hizkuntza gutxitu baten, etorkizun digitalean. Bai garatzaileen bidetik, bai erabiltzaileen aldetik. Eta 2017an ja kontuak atera zituzten eta kalkulatu zuten Euskal Herriko internauten 1,5 inguruk bakarrik zuela bere nabigatzailea euskeraz konfiguratua. Eta hoien artean, Euskal Herriko artean, euskalduna zirenenek ere 10%-ean edo. Hori 2017an. Eta geroztik izan da beste kanpaina eta izan dira gehiago. Zer uste duzu? Aldatu direla datuak? Bueno, ikusiko dugu orai, beti pasatzen dugu gainetik, baina begira. Hau da, Tokikom, euskarazko toki komunikabideak biltzen eta sustatu nahi dituen taldea, ez da, ingurua. Eta datu hauek dira, iazkoak. 2020, 2022, horregatik dira iruzutabe kolore bakitxekin berdina, 20, 21 eta 22. Zenbatek zuten eta ze hizkuntzan konfiguratua. Eta ikusten duzu, ez? Euskarazko baliabideak edo guneak bila joan eta ia gehienek bere gailua gaztelaniaz. Kopuruetan Tokikomek esaten zuen, 280.000 erabiltzaile ingurutik 10%-era ez da iristen software euskaraz dutenen porzentaia. Guztira dira iaia 28.000 gailu eta bueno, ikusten duzu ez, 250.000 lagun inguru euskara hutsezko komunikabideak erdaraz konfiguratutako gailuetatik kontsumitzen dituztenak. Bueno, ikusko du saioan zehar gero honek eragina duela ere bai, beste bide batetik. Euskarazko konfigurazioa poliki-poliki badoa gora. Baina, bueno, hemen dago parte hartze aukera bat digitalean, ez? Erabileran, eta esaten dugu, ez da bakarrik ziberezkidetza hau ez du panteatu dugu sozial bezala, baina lehenengo egunean ireki ginoen abaniko, eta zen genuen hori baina unitzez gehiago da ziberezkidetza, ez? Bueno, pues, hemen parte hartzea sustatzeko gakoak. Esan dugu, ikasi daitekela parte hartzen beste modu batez, hobetu dezakegula gure parte hartze estiloa gaitasuna trebeziak, eta goazen gure gaira, ez?
eta sexu generoa gainera baldintzatu dezake parte hartzea. Hori ederki dakigu klasean, segun hori esaten digun arbelera ateratzeko edo kamara aurrean jartzeko, ez da gauza bera, neska mutila eta zen neska eta zen mutil. Hori ederki ikusten du, pues digitalean ere baldintzatu dezake sexu genero sozializazio horrek. Bueno, partaidetza parekidea izango zen, bai aurrezarkoan zein digitalean, herritartasun eraldatzaile baten bidean pausoak ematea, ez? Eta hor, hemen dugu Irene Martínez Martín, bere construcción de una pedagogía feminista para una ciudadanía transformadora y contrahegemónica proposamen horretan, esaten du, hezkuntza ekintzetan, genero ikuspegia txertatzeak laguntzen digu. Berdintasunaren alde, emakumeen eta gizonen ahotsak ikustarazten, zuek esan duzu iritziak zuen hitzen artean, ez? Ahotsa izango da, beste gako garantitxo bat. Ahotsak, eramaten gaituleko garena nahi duguna, behar duguna, adieraztera. Kultura eraldaketarako espazioak eta kultura eta espazioa beste klabe bat izango da parte hartze honetan. Eta aipatzen du baita ere justizia sozialean oinarritutako herritartasunerako bidea irekitzen duelako. Participar desde los feminismos liburu honetan, hainbat adituk horren inguruko hausnarketetan ematen diote parte hartze horri begirada garrantzitsua da. Horietatik hartu ditugu batzuk partaidetza kontzeptu horretan, marko horretan lagungarriak izango ditugunak. Maggie Bullenek esaten du, kultura, parte hartzea, kultura, konpartitzen ditugun balioa, konpartitzen ditugun uste, tradizio edo ez tradizio horiek, kultura ez dago berezita, isolatuta gizarte agentziatik. Eta agentzia da eragiteko dugun gaitasuna. Eta esaten du, eta personek eta taldeek eragiten dute bere botere kuotaren arabera. Ordan, botere kuota handiagoa baduzu, aukera gehiago izango duzu kultura hori sortzeko, aldatzeko, bir sortzeko. Eta horregatik Maggie Bullenek proposatzen du kultura, bai, baino hitz egin dezagun kultura sistemaz ere. Pauso bat gehiago. Lehenago agertu da ere bai, baina berriro ekartzen dugu gogor, ez? Hau da, Twitterren Vitoria Gasteiz berdintasuna profila oso aktibo, eta pasaren astean martxoa 8aren inguruan, atera zituen hainbat argitalpen, eta hor, intersekzionalitatea ekarri zuen berriz ere lehen lerrora, ez? Eta horrela definitzen zuen irudi honetan. Intersekzionalitatea gizabanako bakoitzak zapalkuntza edo privilegioa jasaten duen fenomenoa da. Gizarte kategoria ugaritako kide izateagatik. Eta hor, banatzen da boterea, botere kuota hori. Eta orduan, seguntze momentutan, seguntze testu ingurutan, segun noiz, non, norekin, horre ongo dira botere kuota desberdinak, emakume edo gizonezetagatik, baino klasea, arraza, jatorria, adina, nazioa, hizkuntza, orientazio seksuala, genero identitatea, itxure fisikoa, funtzioa, eta hor gehitu behar diren guztiak. Eta horrari da, parte hartzeko botere kuota hori, ja, mugatzen edo irekitzen. Privilegio edo zapalkuntzen arabera. Ba. Liburu berean, Vanessa Ripio Rodríguezek, bere ekarpena izenburua du sobrevivir simbolikamente para participar libremente. Hor, mai gainera ekartzen du indarkeria simbolikoarena. Aurreko saioan ikusi genuen, Esti Linaresek nola hitz egiten zuen ikasleekin, indarkeria simbolikoaren inguruan, ez? Esaten zuen gorputza, eta jan hor sentitzen zuen ongi, eta digitala nola ere egiten zuen hor. Bueno, parte hartzearen inguruan, hemen adituak esaten du. Oroitu, indarkeria simbolikoa ikusezina da hor dago, mamitzen dugu, baina gorputzean sentitzen dugu, eta izugarri sentitzen dugu, ez? Eta nola agertzen da, nola erakusten da, nola jartzen da gerian, ekintzetan. Ordan, igual inork ez dizu esaten zuzen oragin behar da, baina zu badakizu egin behar duzula horrela. Hori da, barneratu duzu eta ekintzetan ageri da. Eta esaten du, botere simbolikoa gure irudikapena, gure imaginarioa egituratzeko gai izateaz gain, batez ere gorputzak eta burmuinak eraldatzeko gai da. Eta parte hartzean, horrek ere badu, eragina handia. Duela 2020an, uste dut egontzela Remedio Zafra feministaldean, Donostian eta Bakaleran, Marina Garcesekin, ez galtzeko moduko ekarpena da ikusiz baduzu, urrutxiko dizuegu esteka. Gaur, partaidetzaren
botere banaketa eta indarkeria eta simboliko horren eraginean hartu dugu zatitxo bat eta kontatzen du hemen gure erkidegoan gertatu den zerbait digitalarekin lotuta. Goazen. Bueno, ikustu oso grafikoa dela aipatu den adibidea, ez? Esaten genuena, gauza abstraktoiek islatzen dira oso gauza zehatzetan eta inguruan ikusteko modukoa direnetan, ez? Bueno, pues hor, ahotsaren indarra tribuaren, berak esaten du, tribuaren ahotsaren indarra, ez? Eta nola adierazpen hoiek eraiki egiten gaituzten eta espektatiba sortzen isilean. Gauza zeharkatuz eta gu geu isilarazi. Bueno, beste ekarpentxo bat hor, gure partaidetzaren marko orokorretara. Bueno, Banesa Arripiok ere egiten ditu proposamen batzuk aske parte hartzeko. Eta ikusiko duzu oso ezagunak ditugula, zezkiretan behin eta berriz ari gara horretan, ez? Funtzionatzeko modu mugatu horiek agerian jarri. Hori da, salatu gertatzen dena, bai gainean jarri, konsientera ekarri. Esaten du, parte hartze askerako behar da neutralizatzeko borrokatu, mugatu horiek borrokatu. Hortan gaude gure bai. Horrek zergatik, emakumeek talde gisa gizartean eta politikan parte hartzea eragozten ben dutelako. Eta bilatu behar dira parte hartzeko beste modu batzuk. Parte hartzea aski hori bestela errepikatuko dugu, orai arte dagoena, eta ezagutzen duguna, eta barneratua duguna. Aurrera. Andere Ormazabal eta Izara Gorostidik jarraibide batzuk ere proposatzen dituzte. Eta horre ere oso ezagunak egingo zaizkigu. Alderdi sozioemozionala bistaratu eta aztertu behar da, eta kudeatu eta ikasi. Bueno, kompetentzia sozioemozionalak, hor daude. Zaindu, zaintza, norbera bere burua, gainerakoak eta taldea. Hau ere, agertu da gure saioetan behin da berriz, eta ezkiritzatik lantzen dugu etengabean. Ongizatea, tratu onak, eta guztion garapena da lehenetsitako baldintza, eta bestela, geldi. Eta hau garrantzitsua da azken hau, ez? Talde bat ez da gizabanako solteen batuketa hutsa, bilaketa hutsa. Taldean, bada bizitza, badira harremanak, eta lan egiteko moduak. Are gehiago, gure era ekarritako adibide bat. Gure ikaslea jartzen ditugunean dok partekatu batean lanean, ari da taldean, tor, badira harremanak, badira lan egiteko moduak, eta hortik aurrera, botere kuotak, eta gehiago eta gehiago. Bala, pixka bat hor kokatzen dugu. Atzentxo bat egingo dugu, kronika plast momentua, minutu bat, orai arte, agertu diren ideien artean, proposamen bezala, bi esaldi horiek. Orai arte, ez nuen kontuan hartu, eta lainkidei aipatzeko moduko idea, zen bat? Edo bestela nahi duzuena, eh? Segitzeko prest. Vale. Esan dugu, parte hartzen jakinda ere ez dago bermatuta parte hartu nahi eta parte hartu al izan horren arteko oreka, ez? Eta hor, agertzen dira arrakalak. Parte hartzerako arrakalak, edo trabak, edo oztopoak, jarri nahi duten izena hor. Hoiekin arituko gara orai. Orai arte definitu du zer den parte hartzea, zein izan daitezken estrategiak eta zer sustatzen dituen jarraibide bezala bide hori, unai dugun bidetik, eta orain, arrakala ezberdinak aipatuko ditugu digitalean kontziente egiteko zenbat gauza gertatzen diren gure parte hartzeko borondateaz haratago, ez? Orain arte, pasaren saioetan aipatu dugu, gogoratzen baduzue, nola, sare sozialetan denek hartzen duten edo hartzen dugun parte, baino erabilera desberdina zela. Gogoratzen duzu, neska nerabek gehiago hartzen zituztela irudia, dantza eta olakoak edo sustatzen zituzten sare sozialak, mutila gehiago bideojoko apostuetan eta horrela, hori aipatu dugu. Osea, hor gaude, baina erabilera desberdina. Aipatu genuen baita ere, emakume gamerrek ze trabak dituzten parte hartzeko mutilek bezala eta ez jasatzeko indarkeria eta eraso horiek. Eta hor ikusten dugu badela zerbait, ez? Aparte.
Segitzen badugu, ikusi duzu gaur, beti hasieran jartzen dugu amu horretan, jarri dugula komiki bat. Komiki hori da, UNRWAk argitaratutako Gazako zerrenda emakume ausarten historiotxeak izeneko komiki bilduma, ez? Eta pasaden astean ere, martxoa 8-aren arian, UNRWA Euskadiko Twitterreko profilean argitaratu zuen hori, ez? Hori da, Emtiaz Almograbi, taberak esaten du, emakume palestinarrek muga bikoitza dute. Israeldarren okupazioa, batetik, eta oso gizarte patriarkalaren tradizioak bestetik. Ez? Bueno, komiki honek horren inguruan hitz egiten du, ez? Ikusten duzu hor, ari direla neska batzuk ikasten teknologia digitalak erabiltzen, hor dago irakaslea ere bai. Eta zen moduzoa, eta bai, ezin dut, ze arratsaldez ez dugunez argindarrik, ezin dut nahi bezala aurrera egin, baina hor nago, ez? Esaten irakasleari. Bueno, okupazioaren ondorioz, oinarrizko eskubideen urraketaz gain, argiri gabeko orduak, eta bar, imaginatzen duzu hori, ez? Baina hor bada, eta hor jarri dugu azpian, irakaslea bizikletaz. Eta zergatik, horrek, hain zuzen ere, han, orain, zalantzan jartzen ditolako arau patriarkalak. Zer, emakumeek, ez ta ongi ikusia, ezin dute bizikletan ibili. Bueno, komiki baten bitez, hor duzue digitalean, eta digitala gai aipatuta, hor aipatzen hasten dira, nik nahi dut, ikasi nahi dut, baino badut aukerarik, traba hori. Beste komiki zatitxo honetan, dira zatiak, hor dituzue, hor daude eskuragarri, eta hor ere gauza bera aipatzen du, ez? Hor urarekin arazoa dituztela, argindarra abisori gabe badoa, eta orduan egindako lana galtzen dute, aipatzen dituen bakumeek dituzten trabak. Bueno, askotan, pentsatu izan dugu guk munduaren gune ontatik, sarbidea izan daitekela problema, ez? Edo arazoa. Ez baduzu wifirik, ezin duzu parte hartu. Bai, eta ez hori bakarrik. Naiz eta izan sarbidea, trabak izaten dira beste batzuk ere bai. Bueno, pixka bat, hori du, jakin, nahi izan eta ahal izan. Kasu honetan, ahal izatea komplikatzen da. Eta hemen? Esango banizu ezer gertatzen ari den? Ez baduzu kontatzen, maka ez baduzu kontatzen ez da ulertzen, eh? Asi que kontatu, favorez. Bai. Bai. Ikusten duzu, dira, streamer neska gehienak, eh? Bakarren bat izango da mutu, baina gehienak neskak, gazteak, oso gazteak, gauez, elkarrekin, ba, zubiaren azpian, zubipean, edo hor ikusten duzu paretaren kontra, hor, emanaldi, zuzeneko emanaldiak egiten. Bueno, hau da azken hilabeteetan, gero eta gehiago, iristen ari den errealitate bat, eta zer gertatzen ari da hor? Bueno, kontatuko izan labur-labur. TikToken pareko atxinan da duin aplikazioa. Ta horrek ematen du aukera, momentu baten badu botoi bat, sakatu eta geolokalizatuta profilak biztan jartzeko. Orduan, duinen algoritmoak, horritu aipatu ditugola algoritmoa lehen saiotik, ez? Eta zetan gero, algoritmoak ez dira neutroak, eta algoritmoen etxean daude personak, eta personatzean edo barnean motxila nahi duzuna, badira ideologia, interesak eta bar, eta bar. Algoritmoak, aplikazio horretan, konektatzen zaren lekutik, hurbilekoenak erakutsiko ditu lehendabiziko. Bueno, ba, hauek guztiak daude maila sozioekonomiko altuko auzo batean zuzeneko emanaldi horiek egiten. Zergatik, algoritmoak etxetik egingo balute etzuen erakutsiko bere edukia, ordan, elkasten dira hor, joaten dira erosketa maila handia duten auzo kide horien gana, pentsatuz, algoritmoak bertakoi erakutsiko diela bere edukia lehenago, eta hor ere streamerrei bakizet doantzak eta egiteko aukera gehiago, zenbat eta diru gehiago izan, doantza egiteko diru gehiago. Bale, pues hau da, elkarrekin daude, ikertu da ganetik da, segurtasun kontu egatik ere. Itxuran ez da arazori, baina elkarrekin, eta horla egotea bata bestean alboan hori da arazoia. Kasu honetan, traba da algoritmoa, eta traba horri aurre egiteko elkartu dira. Elkarrekin daude, eta geolokalizatuta bere etxetik urrun edo, bueno, beste auzo batean. Bale. Urbilduko gara gure gaira gero eta gehiago. Genero arrakala digitala.
Definizioz, eta orduz Wikipediako definizioa da, interneterako sarbide zein erabilera mailan gizonen eta emakumeen arteko aldea. Eta hori da, aipatu genuena pasaren astean. Hau dira, iaz kodatuak mundu mailan nork erabiltzen duen internet aztertzeko. Ikusten duzu, datu globaletan, emakume gutxiago, gizonek gehiago, hor badaia, funde barrakala digital bat. Eta gero ikusten duzu, lurraldeko munduko segun zein zonaldetan, Afrikan adibidez, badirela 10 puntu desberdintasuna, edo Asia Pazifiko horretan ere bai, eta beste batzutan ez hainbeste. Bueno, horren inguruan, mugituko da genero arrakala digitala. Alde batetik sarbidea, zenbat iristen diren internetera, eta gero nola erabiltzen den, edo ze traba gertatzen zaizkien batzui eta bestei. Datoi guztiak, gero eskura utziko dizkizuegu, sakontzeko nahi beste. Datuetan ere beti interesgarri izaten da, urtero ateratzen den genero arrakala gainditzeko bataz beste zenbat gelditzen ote den prebizio edo aurrikuspen hori, ez? Bueno, pues kasu honetan, iaz egindako aurrikuspenen arabera, orokorrean genero arrakala hori gainditzeko bataz beste munduan 132 urte beharko genituzke oraindik. Eta hori ikusten dituzue, pues, segun zen lurraldetan, noizko aurre ikusiko zen gaur bezala, gaur arte segitu ezkeroz, genero arrakala hori apeska gainditzea, ez? Hemen TikTokeko bideo honetan, jarriko dugu pixka bat hasiera, martxoaren 8aren inguruan, Nazio Batuetako Emakumeen Agentziak atera zuen bideo labur bat, eta emakume gazte bat, eta aipatzen zituen, besteak beste, teknologia digitalak, eta ze garrantzitsua den, hori berdintasunean garatzea. Bueno, horretiko dizu, ez? Honek ere, egoera mai gainen jartzeken, dei egiten du kolektiboki eragitera, ez? Eta denek indar egitera, indarrak biltzera, internet seguruago, inklusiboago, eta ez bakarrik emakumentzat esaten, emakumentzat ere, baina guztiontzat. Bueno, hori da parte hartzea digitaletik, eta digitaletik haratago joate ere bai. Bale. Eta inkesta ez, ikusi dut hor dugula... Bai, eta orain, iduritzen bazaitzue, hartuko dugu tarte txiki bat, tarte inkesta bat egiteko. Eta txat inkesta horren galdera hortxe duzu ez. Sarean minutu batean gertatzen denari buruz pentsatu alduzuen oizpait, zure sare horretan, beste bizitzeko toki horretan, minutu batean zer gertatzen da, ez? Eta hori da, jarriko dizuguna txatean, horatu, izanen dituzela aukerak erantzuteko, bai, ez dakit. Eta horietako horren batean, klik eginez, botu amanez, agartuko da, bueno, gu hemen gaudenen gaurkoen arteko olako mapatiki hori edo irudi hori ez dela. Bai, minutu batean, zer gertatzen da sarean? Minutu bakar batean, eta 60 segundutan, Eduridu denbora motxa dela, ez? Minututxo bat. Ba, zer gertatzen da, pentsatu alduzu ere izpaitu horretan. Hor duzu, ja, eta erantzuten alduzu, bidaltzen alduzu zuen botoa. Eta, bueno, a ber, zer baiet, ezetz, nik uste dut baiezko ari dela horria nabarmentzen. Eta pentsatu baduzue, segurazki badakizu zer gertatzen den. Edo bilatu duzue horren inguruko informazioa. Ba, bai, nik uste dut argia dela, ez? Baiezkoa, dio jende gehienak. Eguneko ia 70ak baiez dio, baina bada jendea ez dakiena eta 30ak oraindik ezetz edo ez dakiena, ez? Bueno, bada jendea oraindik igual ez dena inoiz gelditu horretan pentsatzen, ez eta baiezko atera da, eguneko 70ak, zala. Bueno, ba, behira, hemen duze urrengo irudi honetan, jarri dizuegu, ba, minuto batean, zer gertatzen den sarean, ez? Artu dugu, kesu zeden interneten tan solo en un minuto, artikulotik, ez? Eta, bueno, hori ikusten baduzue, ba, ikusten duzu, minutu batean, Instagramen partekatzen dira 76.000 argazki.
edo Twitterren 347.200 tweet. Edo 231,4 milioi korreo bidaltzen dira minutu batean. Eta YouTubeen minutu batean igotzen diren bideoak ikusteko, 8 ordu beharko genituzke. Ba, harrigarria, ezta? Mapa honetan, badira, ez, ekintza eta elkarrekintza eskatzen dituzten, ez? Baino ez da berez gertatzen den zerbait, baizik eta parte hartzea eskatzen duena ikusi duguna, ez? Guk korreo bidali behar ditugu, wiki behar ditugu, argazkiak hori dena parte hartzea da eta eragina du horretan kultura sistema gure eremu digitalean, ez? Minuturo minuturo eragiten ari gara. Eta badago hauek Plan Internazional Gobernuz Kanpoko Erakundeak urtero egiten du ikerketa bat, bai. Eta erakunde honek nesken hezkuntza eta berdintasuna eta beraien eskubideetan aritzen da eta haiek defendatzen ditu. Bale, eta pasaren urteko ikerketan, 2020an egin zuten hortan, aurreko saiotan ikusi ditugun gogoratzen baduzue gatazken saiotan agertzen ziren datuak ere berresten ditu, ez? Nola jazarpena agertzen da ere mundu digitalean. Eta jazarpen hori ikustean arrazoiak ere epatzen zituen generoagatik zirela gehien bat edo bertze ezaugarri intersekzionalengatik, ez? Adibidez, arraza edo sexu orientazioa edo desgaitasuna edo adina edo gizarte maila, bai? Orduan hori zen pasaden urtean, osea, duela bi urte egin zuena 2020an. Baina pasaden urtean egin zuen 15-24 urteko neska gazte galdetu zieten ea interneten dagoen informazio kopuru handiak eragin positiboa ala negatiboa du zure hezkuntzan, beraien hezkuntzan, ez? Aktibismoan eta munduan bide irekitzeko gaitasunean. Hori galdetu zieten, ez? Desinformadas online informe horretan. Eta ikusi dugu, minutu batean zer gertatzen den, ez? Zenbat informazio mugitzen den, zenbat ekintza elkarre ekintza gertatzen diren, ez? Ba, ikerketa honetan argi-argi gelditzen dena da, neska eta emakume gazteak informazio horren menpe egon ohi direla, bizi direla, eta konturatzen direla informazio falsua badagoela eta zaila egiten zaiela bereiztea unitzaldiz, ez? Eta hori problema handi bat da. Eta informazio faltsu horren artean bereizten dituzte bi motatakoak, ez? Okerreko informazioa deitzen dutena eta desinformazioa. Okerreko informazioari deitzen diote informazio faltsua ematen denean, nahasgarria denean, kaltegarria, baino persona baten akats baten ondorioz zabaltzen dena. Ez zen intentzioa, baino akats baten ondorioz hori dena gertatzen da. Horri deitzen diote okerreko informazioa. Eta bertsalde batetik aipatzen dute desinformazioa, ez? Hau da, pertsonek informazioa faltsua zabaltzen dute, nahasgarria baita ere, kaltegarria, baina jakinaren gainean zabaltzen dute kaltea egiteko edo irabazi asmoren batekin. Bale, orduan bereizten dute hori. Eta aipatzen dute hori, ez? Informe honetan aipatzen dute neska eta emakume gazteen erantzun duten neska eta emakume gazteen artean 1976ak beren herrialdean komunitatean edo karrera profesional lidergo eta ardura rolak bete nahi dituztela. Baina, zer gertatzen da? Ikusi dugun bezala ez taski nahi izate hori, ez? Erreferentziazko emakurik ez dituzte izaten, ez dute inor lagundut animatzen dituenik, eta horrek zer egere egiten du? Ba, motivazioa eta konfiantza murrizten dioten direla. Orduan, alako batean, ba, parte hartze hori ez da behar edo gukulertzen dugun bezala, bai? Parte hartzea eta ez da bakarrik informazioaren arabera, ez? Informazioa da gauza bat, eta gainera da gero parte hartzen dutenean zenolako erantzuna jasotzen duten, ez? Jasotzen duten ispilua, indarkeren ispilua eta gazterkeria baldin bada eta kritika baldin bada, parte hartzea gero eta murritzagoa izanen da, beraz, horre baldintzatzen ditu berriz ere motivazioa eta konfidantza. Ordan, alde batetik informazioa falsua, bertzetik jasotzen duten ispilu hori, ez? Ba, orduan, badakigu emakumeak publikoki irudikatzeko moduak eragin jakin bat duela. Eta hori kontuan hartu behar dugu aipatzen ari garen arrakala guztien artean, ez? Egunero neskak ikusi izan dugu bertze saioetan, interneten beren gorputzei buruz, nortasunei buruz edo jokatzeko moduai buruz gezur eta estereotipokin zapaltzen dituzte. Beraz, jakin beharra da eta adierazi behar dugu bideoiek manipulatzen direla. Zertarako emakumeak gosifikatzeko eta lotsarazteko.
zurrumorruak ere zabaltzen direla haien ahotsak isilarazteko. Eta orduan, poliki-poliki, parte hartze hori gero eta urriagoa da, ez? Orduan, haure, gertatzen ari da, informe honek erraten digu. Hortaz gainera, informetan aipatzen dute, ez? Haur eta emakume gazteen 10-7 ez du inoiz prestakuntzari jaso ez eskolan, ez familian, ere moietan, informazio okerra eta desinformazioa identifikatzeko. Eta orduan, bueno, argi dugu, ez, alfabetizazio digitala zein beharrezkoa dugun, gaur egun, eta hezitzaileok eta familiak hor badugula eskuartzea eta ardura handi bat, ez? Argi dugulako informazioa ez dela neutroa, beti filtratua eta antolatua dagola eta kontuan hartu behar dugula hori. Eta orduan, begirada kritiko eta pedagogia kritikotik ikuskegi lokaletik aztertu behar dugula. Eta gelan lantzeko eta ikaslekin edo familian edo lagunekin komentatzeko adibide bat ekarri nahi dizuegu, bai. Eta bueno, ezagutuko duzu Abokados programa eteren dagona, sukaldaritza programa bada eta hor badago sukaldari bat eta nutrizionista bat izena duena Gabriela Uriarte. Eta orain azken goia sarietan, orain atzo izan ziren Oskarra, baina aurrekoak izan ziren goiarenak espatuan, agertu zen hau Berta Bazkez aktorea eta bueno, bere inguruan zalaparta nahiko sortu zen saretan, bai. Eta bueno, ekarri dizuegu Gabrielak egin duen TikTok bat horren inguruan, bai, eta entzun eta bueno, gero solastuko dugu pixka bat, ez? Bueno, ikusi duzu eta entzun duzu, ezta? Aski garbi adierazten du, bera nutrizionista da, badaki zeri solasten, zeri buruz solasten ari da, eta bueno, planteatzen duena da hori, ez, informazioa kontrastatu egin behar dela, osatu egin behar dela, sozialki parte hartze ona izateko zer egin behar den, ez, eta zer esten egin behar hori da, bueno, nahiko garbi adierazten du, ez, eta bueno, hau interesgarri izaten alda ikasgelan gure, edo inguru hurbilan gure ikaslekin abiatzeko, ez, gai honetan. Aurrera eginen dugu, zeren parte hartze parekidea ezkidetzatik sustatzea da gure proposamena, ezta? Eta nola sustatu horren parte hartze ikuspegi feministatik, hor badugu bertze lan interesgarri bat bai. Digitalekin igual lotura zuzena ez badu ere estrategia interesgarriak ematen ditu Bizkaiko Txintxa Eskolak lan honetan egindako proposamenak digitalera begira ere aztertzen aldirelako, bale? Baliagarriak dira aurrez aurrekoan eta digitalean harremanak orekatzeko. Gero baita ere harremanak berria sortzeko edo gure zirrarei tartea eskaintzeko, ikusiko dugu ere boterea demokratizatzeko ere interesgarria direla, herritar aktiboak ezteko eta noski sistema patriarkalaren diskriminazioa gainditzeko, ez? Berak planteatzen duena, liburuzko honek planteatzen duena da indarkeria simbolikoari eta hau ikusten duzu lehenago ere agertu dela hemen ere agertu zaigula berriz ere, aurre egiteko era izan daitekeela pertsona kritikoak, ez? Aldunduak eta parte hartzaileak eztea, bale? Eta berak aipatzen duten hemen liburu honetan beraiek da pertsonok esperientziaren bidez ikasten dugula, ez? Erabakiak hartzen ditugunean, behatzen dugunean, laguntzen dugunean, elkarri laguntzen digunean, elkarrekin aritzen garenean, ez? Sentitzen dugunean, denbora guztian gelditu gabe ikasten ari garela. Horregatik planteatzen dute oinarrizkoa dela aurren parte hartzea, aurren gaztetxoen, bai, parte hartzea eta autonomia garatzeko esparru horiek eraikitzea, bai, eta hezitzaileok beren bizipenetatik eta zirraretatik ere abiatzeko parte hartzea sustatzea. Horretarako ematen dizkigute estrategia hauek, bai, lau estrategia planteatzen dituzte. Berriz ere zapalduen ahotsak entzun, ez? Eta horretarako zer? Dinamika parte hartzaileak eta talde dinamikak antolatu, ez? Intentzionalitatea harri da horretan, ez da utzi beharrola libreki, baizik eta gu dinamika ordenatua beharko ditugu bide horretan, bale? Boterea demokrazitatu nahi badugu, bertzela ez da lortuko, bale? Eta bitartean taldeko zehare landuko dugu. Norberaren autoestimoa eta autokontzeptua ere handiko dugu, ez handituko dugu, parte hartzeko aukera bali madugu, entzuna bagara, bai, entzuten bagaituzte, ordea, bueno, bakotxaren izatea landuko da. Bigarren estrategia planteatzen digutena da, harreman osasuntsuak sustatu, ez, orain Gabriela erraten ziguna, ez, harremanak ez dute edozeinek balio, izan behar dute harreman osasuntsuak, ez, harreman onak, bai, eta lehiakortasunean bizi garen mundu honetan, eta jendarte honetan, ba, ez da unitzaldi zerrexa, ez, orduan,
ea lortzen dugun gure sentimentuak eta zirrarak inor mindu gabe errateko gai izatea, ez? Eta horri harreman osasuntsuak sustatzea. Planteatzen dute baita ere estrategia bezala alduntze kolektiboa. Hau da, norberaren alduntzetik talde alduntzen dugula, ez? Eta aldi berean, alrebes, ez? Talde aldun eta elkartu bateko kidea izan da, ba, guere alduntzen gara. Beraz, nitik gura, gutik nira, ez? Pasatu behar dugula denbora guztian. Kolektibitatean eziz, ez? Eta aziz. Hori planteatzen dute. Eta pensatuz, ez? Kolektibitatean pensatuz. Ze hori baita ere parte hartzaren beste oinarrietako bat beraien proposamenean. Eta azken estrategia bezala, planteatzen digute sujeto aktiboak izatea, ez? Eta inguru hori aktibotasun horretan eraldatzean jardun, bale? Horren kontzientzia hartzea eta aktiboki jokatzea. Hori dira planteatzen dituzten estrategiak. Baina hori aurrera eramateko eta planteatzen duten aurren parte hartzean argudioetatik eraikitzen den metodologia sustatzea proposatzen dutelarik, baten dizkigute aholku batzuk. Bale, eta horretarako bost aholku proposatzen dizkugute. Alde batetik, behaketa egitea, ez? Eta behaketa horren bidez, pos, gure aur gaztetxoen rolak eta bitatzen dituzten roloien irakurketa egitea, ez? Eta hori egin ondoren eskuartzean harreman horiek orekatzeko, bai? Errandu guna, intentzionalidadia zen behar du, beste egitza badakigu errepikatuko dela dagoen sistema, bai? Planteatzen duten bertze aholku bat da biltzarra erabiltzea, ez? Biltzarraren bidez adierazten da parte hartze horretan biltzarrean eroso sentitu behar dutela, ez? Alduntze prozesu bat gertatzea nahi badugu, bakoitzarena, ba eroso sentitu arazi behar dugule bakoitza, ez? Eta horretarako ere aurre eta pertsona kritikoak sortuko ditugula ikusteko zer gertatzen den, zergatik gauden eroso edo ez. Horretan denetan hausnartzea, ez? Gero noski aipatzen dute aholkua bezala hizkuntza sexista erabiltzea, ez? Inkontzienteki bazterketarako bide guzti horiek urratzea, eta hizkuntza esklusiboa erabiltzea denendako esanguratsu izanen dena eta norberarena eta ondokoaren aitorpena oinarritzen dena, ez? Dena bagara, ez batzu bakarrik, bale? Hizkuntza horrekin ere denak errepresentatuak egonen dira. Bertze aholku bada zirrarak lantzea, ez? Sentipenen inguruko hausnarketak, ez, albidetzea, bai, eta zirrara horiek kudeatzen jakitea eta horien inguruan solastea, hori da, horiek ere landu behar direla, zi horrek ere, ez, partaidetza da sustatzen dute, edo ez, ez ez badituzu lantzen. Eta gero autoestimua lantzea, ez, ezin bertzekoa da norberak bere burua zaintzea eta gustura gotea talde batean gero seguru egon nahi baduzu eta lasai, ez. Orduan, taldeko kideak ere, beren ardura dute kide banakokorako, ez? Taldea gara, baino talde horretan banakakoak ere bagara. Orduan, denen zaintze hori, bai. Hori da, ikustegi feminista batetik ematen dizkiguten estrategiak eta aholkuak. Eta ikusten duzue, lehen makek aipatu duten horrekin bat egiten dutela, eta nolait ere, bueno, ari garela denbora guztian, lerrobera segitzen ez dela. Bai, eta itzuliko gara orain ahotsaren kontu hortara, ez? Ze garrantzitsua den ahotsa bermatzea. Eta hor, Alicia Suso eta Miren Arbelaitzek arreta jartzen dute kasuman herritarren parte hartzean dagoen bezala ez badugu kontzientiki ahotsaren kontua kontuan hartzen, ez du balioko eta errepikatuko du dagoena, ez? Esaten dugunean, ez, egin ditu taldeak eta taldea dira mistoa, pi, tabi. Eta horrekin bakarrik ez da parte hartze parekidea bermatzen. Hor jartzen dute fokoa, kasu honetan hauek, ez? Ahotsa bermatu behar dela, ez? Eta aurreko saioan ere komentatu genuen Donestek kolektiboak arreta berezi jartzen zola digitalean eta teknologiaren izaera horretan, ez? Eta berriz hemen esaten digu, teknologien diseinuan sartzeko erabiltzeko eta eraginkortasunez parte hartzeko aukerek genero desberdinkeria handiak erakusten dituzte. Gizon zuriek, mendebaldekoek, goimailakoek, gaituek, heterosexualek eta azken batean haien enpresa, gobernu eta sareek teknologien menteratzen dituzte. Eta emakumeek, LGTBIQ personek eta hainbat kolektibo zapalduta hoiekin bukatu dezakete parte hartzetik kanpo horretan, ez? Teknologia politizatuta baldin badugu,
birpolitizatu behar da. Ez? Eta jakeatu, beraiek esaten dute, jakeatu behar da aliantza kapitalista patriarkal hori, ez? Ahuldu, jakeatu, ahuldu, desegin. Teknologiaren diseinuan bertan. Parte hartze hori bermatzeko. Bestela ez digulako aukerarik ematen. Ezin dugulako. Horrekin lotuta, berriz ere makrotik mikrora, ari gara saltoka, ez? Marko filosofretik ero ekintza zuzenetara, harreman faktore hori adarrikatzen duten Carmen Batalaz eta Jose Antonio Gabelasek ere esaten dute parte hartzaren kulturak inklusioa sortzen duela, irekia behar duela izan eta dinamikoa. Eta gero hor erakusten digu paradoja bat, ez? Eta esaten du, gu digitalean ari gara esaten, komunikazio desberdina da, hezkuntza mediatikoa, hipermedia, transmedia, hori dena ipatu genuen lehenbiziko saioan. Eta esaten dugu, eta hori landu nahi dugun bitartean, ikasleen erabilera eta praktika digitalak alde batera uzten ditugu, satanizatzen ditugu esaten dute beraiek, ez? Sare sozialak, fuera, bideojokoak, fuera, mugikorrak, fuera, memeak, fuera. Eta esaten dut, ze kontrasana, ez? Hor, badugu birpentsatzeko botere kuota hori banatzerakoan, denei ahotsa emateko, denei eragiteko aukera emateko. Eta horre esaten dut, ez? Kultura akademikoa, momentu batean, herri kulturaren artean hor bada leia bat. Bueno, eta orain bertze kronika plast momentutxo bat, eta hor proposatzen dizuguna oraikoan da des ados nago, edo ados nago, honekin. Edo zeinen interesgarria suertatu zait, entzun dudan, hau, bertze minututxo bat emango dizuegu hori. Zuen buruan, ez? Hor bor gelditzen den horretan, idazteko. Bueno, zer moduz izan duzu astirik, bai, hola idazteko, buruan duzuen hori, hola, zehazki idazteko. Bueno, ba, zuekin aritu nahi dugu eta zuen parte hartzea askatu nahi dizuegu, parte hartzea zari garela. Begira, bertzen saioren batean egin izan dugu eskuak goratu eta jaistearen lan hau, bale? Orduan, iduritzen bazaitzue, pres bazaudete, hor aurkituko duzu zuen eskutsua, bai? Hor dago emotikono erreakzioen ondoan normalean, ikusten duzu hor gezi gorria. Ba, pres bazaudete galderak egingo ditugu eta baiezkoa bada, eskua goratu eta balibera ez eskua, pues hor bere horretan gelditu jabe, bale? Galdera. Wikipedia edo Txikipedian editatzen duzu? Wikipedia edo Txikipedian editatzen duzu? Ez dugu eskurik hor. Osea, inork editatzen. Bale, bertze galdera bat. Wikipedia, Txikipedia erabiltzen duzu? Horra hasi da. Bai. Agartzen hori zaudatzi. Hemen baitugu esan. Hoi tamar, hamabi. Bueno, editatu ez, baina erabili bai. Argi dago, ezta? Bai, berrogeitik gora, daie kontua, berrogei inguru. Bale, ba, jautzi, bai, bildu eskua, favorez. Zebatugu hirugarren galdera bat ere bai. Eta laugarren ari bai. Jautzi ditugu eskuak. Horrez gaude, urrengo galdera indeko, ez, falta dira batzuk ez. Bai, kitxo. Bale. Ikasle igomendatzen diezu?
Wikipedia edo Txikipedia? Zuen ikasleei, gogora gomendatzen diezue? Oita marretin bueltan, oita marren bueltan gaude. Bueno, horre ere baditu eskuak orduan. Berrogeik erabiltzen du, berrogeiak erabiltzen du, eta oita marren inguruak gomendatzen du edo ikasleik, bai. Gomendatzen du. Bale, bildu favorez eskuak eta azken aldera. Ikaslei euskarazko Wikipedian begiratzeko eskatzen diezu? Hau da, randuzue ikaslei gomendatzen diezuela, baina eskatzen aldiezue ikaslei euskarazko Wikipedia begiratzeko? Oita mairu. Oh, baditu, baditu eskuak. Bueno, baitu gotzkoak ez dala, bai, ez? Bai, oita mairu, daino, jato. Oita marri inguru, ez? Oita marri inguru. Bueno, hasi gara hori, ez? Ez inork ez du editatzen, bak ez du Wikipedia editatzeko aukera badugule denek. Baina, hemen daudenak egia ban, make zuk editatzen duzu. Nik ez dut editatzen, eta gainerako ekeres, baina makek editatzen du adibidez, bai? Eta gainerako nik uste dugu baiet, ez? Erabiltzen duzuela, gomendatzen duzuela, eta euskarazko bersio horretan ere bai, bideratzen dituzuela ikaslea, bai? Bale, ba, orain esker mila zuen parte hartzeagatik, eta orain bertze parte hartze bat eskatuko dizugu txatinkesta datean berriz ere, bai? Horeko txatinkestan hauxe da galdera. Oso, galdera, eskatzen dizuguna galderarik ez, eskatzen dizueguna da baloratzeko Wikipedia edo Txikipedia. Pentsatuz ezagutzen dituzula biak, bale? Eta paratuko ditugu, bat, bi eta hiru aukera, lehenbiziko bat zenbaki horrek, bueno, zenbaki horik ez du, lehenbiziko aukeran, izanen da ezinbertzeko ekarpenak egiten ditu hezkuntzarako, Wikipediak, ez Txikipediak, bai? Edo bigarrena, ez da erabilgarria hezkuntzarako, edo hirugarrena, egirran ez dakit. Bale, pues orduan orduzue presia botoa mateko, eta horren txikusi guz, ze nolako erantzun, sorta jasotzen dugun, bai. Bueno, badirudi, lehenbiziko aukera gailentzen nahi dela, ez? Niri agertzen zaituela mugitzen. Bai. Bai, zala, eta hor agertzen da... Bai, nabarmen, eguneko laro gehiak iaia, baietz, eguneko iruditan marrak, baietz. Ba, ongi. Bueno, ikusiko duzu galdera badutela bere funtsa, zala. Eta gero datu guztiak ere laburpenean bihar pasako dizkizugu eta egongo dira Excel lanin hortan, eh? Bai. Zergatik ekarri dugu gai hau saio hontara? Lehen esan dugulako, parte hartzea askotan ikusten dugu gure harremanen kontu bat bezala, baino digitalak ematen dizkigu bide gehiago. Eta hemen duzue Alicia Bolainosen aipu bat ezkerraldean eta beste bat eskuinaldean, ez? Irudia aterata dago Wikipediatik, Basauriko Marieneak egindako martxazotzen inguruko erakusketa batetik, kalean jarri dituzten irudi batzuen argazkia. Eta aipatzen du nola, mugimendu feministan, laugarren olatuan, bakizu olatuen kontua segun hor, neurtzen du alde batera edo bestera, baina bueno, garrantzitsuna da. Berak esaten du, teknologiak definitzen duen olatuan gaude. Eta internet online mugimendu indartzu herriko eta reaktibo bat erekitzeko aukera eskaintzen ari da. Badugu aukera, ahal dugu. Bestea da, badakigu, nahi dugu, hor kokatuko dugu hau ere, saio honetan Wikipediaren kontua. Ziberfeminismoa mundu digitalera bideratutako feminismoa da, eta hiru arlotan jarduten du. Sorkuntza, informazio alternatiboa eta aktivismo soziala. Aktivismo soziala momentu dutziko dugu, eta horrei, zati honetan, zentratuko gara, sorkuntzan, gauza berriak sortzean, eta informazio alternatibo edo, beste zeretan, kontranarratiba deitu izan diogun horretan. Eta aukera dugun hortan, gure esaera zar batek, ez, erraneiru batek, aspalditik esaten du, izena duenak, izena du, eta izena badu, bada, edo,
berzio desberdinetan, baina idea horrekin aspalditik etorri zaigun zerbait da, ez dela? Ta digitalean, pues, Wikipedia. Wikipedia da, azken 22 urteotan, poliki-poliki, presentzia eta protagonismo handia hartu duena, eta neurri batean, Wikipedian baldin bada, existitzen da. Norbait, zerbait. Bueno, relativitzatuz, datuak emango ditugu. Mundu mailan, bizitaturiko 7. Eguneri bizitatuena da, bizitetan. 5.800.000 bizita, hilabetero, hilero. Wikipedia guztiak kontuan hartuta, hizkuntza guztiak hartuta. Erabiltzaileak, erregistratutakoak eta editatzen dutenak, hori erabiltzailea dira, editatzeko aukera izena eman dutenak. Ia, 107.000.000. Hau niz da, baina pentsatu ja, komentatu dutela dola gutxi, ja, 8.000.000.000 garela planetan, pixka bat dimentsionatzeko non dagoen parte hartzea mundu mailan. Eta denek, isarrek esan duen bezala, denek aukera librea dugu, historian, lehenbiziko aldiz, ezagutza garatzeko, sortzeko eta konpartitzeko besteekin. Hori zain ez gertatu, horai arte enziklopediak egiten zituen norbaitek, norbaiten aginduz, eta norbaiten irizpiden arabera. Wikipedia da lehendabiziko aldia historia osoan, munduko edozein biztalek, bueno, baldin badu sarbide internetera, edo Afrikan adibidez ez dutela ikusi ditugu datuak, hor bada berzio bat Wikipedia offline deskargatzen dena, eta gero hor egiten duten lan, talako batean, sinkronizatzen dute sarearekin. Edozeinek badu aukera hor parte hartzeko. Ezagutza sortzen, eta esaten, hau da, gizaki bezala garatu duguna eta hau ere garrantzitsua da. Bueno, ba hori ikusten duzu, erabiltzaile aktiboak dira azken hilabetean edo azken hilabetetan 5 ekarpen edo gehiago egin dituztenak, mundu mailan 110.000. Orduan, galdera da, parte hartze aukera bada. Norrari da orantxe elikatzen edo parte hartzen bide honetatik? Eta aurreratzeko, oro har esaten dute, bai edukietan, bai editoreetan, 120 gehien bat izaten dela emakumea. Beraz, non gaude bide honetan emakumeok gure ekarpenak egiten. Bale, hau mundu mailan. Wikipedia, komentatzen dute lehen aipatu ditugun Carmen Martalazo eta Jose Antonio Gabelasek, esaten dute ezagutzaren eraikuntzarako autogestio digitaleko eszenatoki bat da. Ikusi, ezagutzaren eraikuntza aktiboa da, zerbait sortzeko. Eta autogestioa norberak bere esku erabaki behar du, nahi izan behar du, eta badu eszenatoki bat. Parte hartzeak lehen aipatu dugu eszenatokia. Euskarazko Wikipedian bildu ditugu azken datuak dira otsailekoak. Begira zein den egoera, egingo dugu mundu mailan egingo duguna pixka bat dimentsionatu horra. Ta, hilabete batez, orrialde ikustaldiak izan dira 13.000.000. 124 personek eman dute izena hor. Editore aktiboak hori da, azken hilabeteetan 5 ekarpen baino gehiago egin dituztenak, 176. Eta denetara, 400.000 goititik sarrera edo artikulu deitzen dira daude euskeraz. Badoa, gero eta gehiago izaten. Momentuz, 381 hizkuntza daude Wikipedian. Badituzte hizkuntza desberdinek bere Wikipedia. Eta euskera hor dago, 34. Garrena. Gara herri txiki bat, hizkuntza gutxitu bat, baina sekulako presentzia dugu hor. Baina horitu, 7.000 hizkuntza baino gehiago daudela munduan. Eta adituek ere esaten dutela, mende bukatu orduko erdiak desagertzeko joera izango dutela. Eta aipatzen den ezaugarrietako bat da, digitalean indarra mantentzen duten edo sortzen duten hizkuntzek aukera gehiago izango dute bizira uteko. Bueno, hasieratik esaten ari gara, ze garrantzitsua den aktivismo digital hori ere lokaletik, ez? Eta berriz ere, emakumeak eguneko gehia baldin bada, horrek esan nahi du aktibo euskalren mailan edo euskarazko Wikipedian 100. Baldin bagara iaia 2.000.000-eko Euskadin, ez? Erkidegoan 2.000.000, bueno, pixka bat dimentsionatzeko datuak, ez? Orduan, hor bada parte hartzerako
aukera handi bat, aprobetxagarria dena, eta gu ez hitzaile bezala, hortan trebatu gaitezkenak edo ez. Wikipedia gainera ez dago bakarrik, eta hori ikusten duzue, Wikipedia da Wikimedia Fundazioaren proiektu bat, igual indar gehien hartu duena, baina bere inguruan, badira, kuadrilla, badira iztegiak, badira irudiak, badira liburuak, badira denetarik bada, datuak. Gaur utziko dizugu bideo hori, ez dugu asterik ikusteko, baina kontatzen dizuena, lehenbiziko kontaktu horretan zer duen Wikipediak atzetik eta nola funtzionatzen duen, ez? Eta honek guztia badu lotura biharko saioarekin, ari gara pixka bat aurreratzen, ez? Bihar izango da itxierarekin batera kurrikulunera eta ezagutzara eta horretara hurbilduz, ez? Gu gauza asko ari gara, ezagutza asko ari gara sortzen gure egunerokoan, eta askotan ezagutza hori garatu dugun hori hor gelditzen da. Eta baditugu produktu, azken produktu batzuk, baditugu sortu dituen gauza batzuk. Pauso bat aratagoian da, igual estrategia bat izan daiteke parte hartze kolektibo bide horretan holako bideak aprobetxatzea. Hortik, gaur irekiko dugu atea eta bihar plantatuko dugu. Bara, utziko dugu hori. Bereziki, gomendagarria Txikipedian eta hezkuntza ataria, euskarazko Wikipedia dena. Hau da mundu mailako Wikipedian artean, berritzailea edo aitzindaria izan den proiektu bat eta hor hainbat atal daude, baita ere guk ikasteko nola egin, lehiaketak, eta gauza asko. Ez du gastirik. Eta gauza bat nabarmendu nahi dugu. Ikusi duzu borobil horretan baziela proiektu asko, Wikipedia zenbat. Baina gu proposatzen dugu eta hor gaude Wikimakumeok taldea horregatik esan duzu zuk editatzen dazu. Bai, nik kontaktu Wikimediaren barnean badira hainbat talde, azpitalde lanean, bai digitalean, bai aurrez aurre elkartzen garenean tarteka eta gero norbera bere kontu, Wikimakumeok Euskal Herri mailan. Eta hor gure helburua da edukiei genero ikuspegi ematea, emakumen ekarpenak eta emakumen bizipenak presente egitea, eguneko 20 hori gero eta gehiago izateko, eta gu geu emakume bezala, editore bezala, alduntzea, ez? Bueno, gu lan egiten dugu bereziki biografiekin, Wikipedian izena duenak izana du, eta horrela da, orduan, lortu behar dugu, zenbaten emakume gehiago, hor egotea, hor presentzia egotea, bermatzen duelako, erreferentziak izatea. Aipatu da behintza berriz, ze garrantziatzen erreferenteak izatea, ez? Eta beste proiektu bat oso interesgarria, Wikiesanak. Wikiesanak, Wikipedia da enziklopediko estiloan norbaiten biografia bildu, eta Wikiesana da bere hitzak hitzez hitz biltzea. Eta orduan, biek elkarrekin ematen dio balio erantzi bat. Orduan, batean da izana du, eta bestean da hitza du, ahotsa du, lehen komentatu duguna. Ez da bakarrik egotea, eta horre egotea hor dago bere biografia, ez. Eman diezaiogun ahotsa. Bueno, adibidetxo bat, ez dugulako zikiki, begira, honitzen baita. Ezkerraldean duze, enziklopedian sarrera estiklobe, sortu zen hor, euskal bersolaria, kazetaria, feminista eta bestalea da. Horrez gain, diputatua, bere sarrera. Eta Wikiesanen atari horretan sartu ditugu bere hitz batzuk, eta begira, nola aberasten duten bere profila, esaten du. Dena klasifikatu behar dugu, gauza guztia izena jarri behar dugu, bestela urduri jasten gara. Zu heterosexuala zara, zu bisexuala, zu homoseksuala, zu gorria, zu gorria, ezin dut jasan. Asi dira, sentipenak, emozioak, enziklopedian dena da objetibo, neutro. Ari gara, gorpusten, arima ematen, hor dagoen biografia emakume horri. Bestea, niretzako Rocío Juradoren letrak bizitzan egoteko jarrera bat dira. Beste batentzako punka bezala. Bueno, pues horrek ere ematen dugu, bere izate horrein, beste ertz batetik, ez? Gizartek ez du onartzen emakumeo festatako protagonistak izaterik. Bueno, ikusten duzue, zenbat ekarpen egin aldugun, aberasteko, presentzia emateko, ahotsa emateko, eta referentia sortzeko gure ikaslei. Edo, are gehiago, jarri ditzakegu ikasleak sortzen. Bueno, labur bilduz, ate hori irekiko dugu, eta horrekin segitzeko pixka bat, digitalen egoteko modu berri horietan, esaten genuen ez, bilatu behar dira parte hartzeko modu berriak, ez erreproduzitzeko dagoena, hor uzten dizugu ere bai, Euskal Fediversoa, da, federatutako taldeak unibersoan lotuta. Eta dira, alternatiba, gaur egun ditugun plataforma handi, privatibo edo multinazional hoien eskuntan dauden horietara, ez? Euskaraz, hemen eginak,
hemengoek udatuak algoritmorik gabe, publizitaterik gabe, netiketa garbi batekin, eta horiek dira, digitalean parte hartzeko, esploratzeko moduko beste aukera batzuk. Hor dugu balea funk, eta horiek dira audioak. Izan daiteke podcast bat, izan daiteke musika, izan daiteke norbait konposatzen du eta abesten du gitarra batekin, hor badugu gune bat, euskaraz, horrekin libre aritzeko modukoa. Lemi.es da, foro bezaleko azare soziala, bueno, pues, gaiak edo Mastodon da, Twitterren alternatiba garbia. Eta hor baduzu bat, mastodon.eus edo ialgi.es. Dira, nodo txikiak komunitate batek kudeatzen dituenak, nik hemen jarri dizkidut euskera daudenak. Eta mundu mailan, bakotxa konektatzen da bestearekin, baina inork ez du botere osoa. Eta ez da, zerbitzaria handi batetik pasatzen, eta dena dago, kontrolik gabe zentzu horretan. Ba, hori da pixka fediversoaren konzeptua. Peertube.eus izango zen YouTuberen alternatiba. Pixelfed izango zen Instagramen alternatiba. Eta torriko dira gehiago, zekerota gehiago ari dira agertzen, ez? Horrekin batera ere baditugu bloga.eus, blogerren alternatiba. Zene dut, Nextcloud izan daiteke Drive edo Microsoft horren odeia eta hoien antzeko alternatiba. Badira gero eta alternatiba gehiago libreak albidetzen dutena beste modu batez parte hartze aske hori aurrera eramateko, ez? Eta hori gure esku dago ezagutza garatzea, aukera ematea eta aprobetxatzea, ez? Ba bai, bueno, hor dugu, ez? Gure burua, segurazkizun burua, bur, Sabine jarri dago txatean, baratu dugu altun zuenean, atxe dena maigu zuen favorez. Animo, galizentezkigu 30 minuto, bale? Animo denei, abstelena da, badakigu, bale? Animo! Bueno, olako lanak eta batzutan zinteresgarri, ze beharrezko ditugun guk ere gure ikasleak ulertzeko, berai goiz guztua pasatzen dutenean, tortzen da irakasle bat, eta nahi dugu beren eunikoa, ez? Beren parte hartzia gurekin, euneko eunian eskatzen diegu, ez? Urrengo irakasle tortzen da, eta berriz ere bertze euneko eunian, ez? Bueno, pues, interesgarria da guk ere ulertzea denak nekatzen garela, eta pixka bat behar dugula olako pausa bat, ez? Dia gutxi falta da, eta bueno, erran duguna, ez? Parte hartzen ikasten da, parte hartzen nahi bada, parte hartzen da, ikasi ondoren, ez? Eta gero, posible izan behar dugu parte hartzea, ez? Eta, bueno, hori dena ikusi dugu hori hartio bertze bi ataletan nola burutzen aldugun, ez? Eta azken atalera iritsite, orain beti bezala, ba, erreferente eta ekintzaileen momentua da, ez? Eta gaur ekarriko ditugun ekintzaileak eta erreferenteak garrantzia dute, ze personaletik ari dira kolektiborako, ez? Ari dira alduntze horretan parte hartuz, bai? Badu eragine, beraiek egiten duten eta konpromisu hori hartzen dute, ez, beraiek eragiteko sozialki, bale? Eredu izateko eta beraien mezuak helarazteko. Hasiko gara, hortzen, hasiko gara, Joko Ona podcastarekin agian ezagutzen duzue, ez, eta personala politikoa dela gogoratzen dugu, ez, eta beraiek ere hemen gogoratzen dute hori, ez. Erreferenteak dira, eta hor dauden hiru partaideak dira Olat Salvador, kantaria, Loren Ekane Belakoko musikaria, eta gero hori dena podcastorek idatzen du Ainhoa Vitoria, bale? Eta, bueno, jarri dizu hemen adibidetxo bat, ez? Beraiek elkartzen dira, beraien bizipenak komentatzeko. Eta hemen jarri dizuegu Amaia Montero ezagutzen duzu kantaria, La Oreja de Van Goghko kantaria zenari buruz mintzatzen ari da, bai? Eta utziko dizugu pixka bat entzuten. Bueno, ari dira, ez, diska grabatzen ari omen da, eta arruan egon omen da ansiedadeateke batekin, eta bueno, Iruñeko ospital batean edo ingresatua. Bueno, horren inguruen adiri da, ez, kaina ematen zaion sozialki, eta bueno, supera arrazoia badituela, eta momentuan hori, ez, pixka bat, Gabriela kataten zegoen ere, ez, pausatu behar ditugula gure, ez, parte hartze horiek, osasun gardiak ez diren horiek guztiek, ez. Hor ikusten duzu beraien argazkia, personala politikoa, eta hor baduzu bertze puxka bat entzuko duguna.
Bueno, ikusten duzu, ez? Hasten dira solasten, ez? Beraiek, bueno, agertzen dituzten gaiak, eta bueno, ba, ongi dago entzutea, ez? Beste referente batzuk erraten genuena, ez? Eta partaidetza hori ez dela mugatu behar kaina ematera, baizik eta badirela bertze aukera batzuk, ez? Referente gehiago ekarri dizkizuegu, eta barruan gaude podcastare hor daukagu, ez? Astero-astero badago euskaraz, eta gero badago erderaz ere bai, bai? Estamos dentro. Euskarazko horretan Oier Arantzabalek astero-astero bizitatzen du norbait bere etxean eta bueno, berarekin solasten aritzen da, ez? Eta historia berria kontatzen dizkiote. Ekarri dizuegu hemen bat Jon Maia dantzariarena. Jon Maia badakizu, Kukai taldeko zuzendaria, sortzailea, bai? Ba, Jon Maia, ez, bertze referente interesgarri bat, eta bera ere, ez, partikularretik ari da, ez, erraten zarbait gaizki egiten ari gara, mutilak, ez, oraindik ere dantzara ez badira hurbiltzen, eta gainera jazarpena hurbiltzen badira, jazarpena jasaten badute, ez, argi eta garbi. Badugu bertze referente interesgarri bat, De eso no se habla podcastaren aurkezlea den Isabel Cadenas, eta berak, historia personalak ere kontatzen ditu, baina dimensio politika soziala dute beraien barrenean, bai. Eta kaso honetan, Basauriko gertaera bati buruz solasten arituko da, bai. Amortuarekin, abortuarekin erlatzonatuta dagoena, ez? Eta, bueno, entzun. Bueno, ditu zentzuteko, eta bueno, ikusi duzu hemen badirela gehiago, eskuinaldean duzu labazu raperaren bai, bideotxo bat, hor dugu baita ere bere ezkerrean jogurina boro bat, badituela ere, bueno, ez, bideo de xente, eraso sexistarik ez abestiarekin, seguro ezagutzen duzuela denek, eta bertela hemen pixka bat, bueno, argi posizionatzen direnak, ez? Gero baduzu ere Albina Estarduz, ere ari dela ja gero eta gehiago ikusten, ez? Ikusentzunezkoetan, bai ETB-en eta gai TikToken, badolako zoi. Eta gero azpi-azpian duzu Berria FM podcast feminista ere bai, bale? Hori datorren astean ere agertuko dugu gure saioan, bale? Ben badituzue, ez? Erranduguna, ez? Personala politikoa da, ez? Eta personaletik badoaz sozialki eragitera, ez? Argita garbi. Eta baditugu ere, bertze zein ja denbora gaitzin eta ye, eta hemen gaur aurreko astean agertu ziren beldur barikeko bideo batzuk, ikaslekin lantzeko, gaurkoan, ekarren egizugu Nafarrotik gozamenezek Nafarroko gaztekin egiten duen sexualitatearen inguruen egiten duen programa komunitarioa dugu hau, bale? Eta zenbait elkarte erakunde osatzen dute. Eta bere orrialdean sartzen bazarete, bereziki, bueno, aipatu nahi duguna da Labrubetraien lehiaketa, ez? Egiten dute eta gaztek egindako bideoak dira, ez? Eta testigantzak jasotzen dituzte, baina beraien ikuspuntutik eta beraiek ulertzen dituzten bezala beti bezala pospersonaltik ekintzailetzara eramanda, bai? Eta baditugu bi, segurezkiztuko izango biek ikusteko astia batuko dizugu ezkerrekoa, bale? Eta da, Amodio Arrunten koplak bertsio berri bat, baina bertze laburmetrai moduan, bai? Bueno, gogoakin, ez, eta moztu dut, baina nik uste gelditu zaretela pixkat historio honek, ez, norat gara matzan ikusteko gogoz. Ba, bueno, ba, duzue hori izanen duzue, zuen baliabide guztioien, hemen aurkezpenean eta baliabide guztioietan izanen duzue bideo osoa ikusteko. Ze, benetan polita da eta bukaera ere arronpolita da. Bale, orduan, bueno, ikusten duzue, ez, gaztei parte hartzeko aukera emanezkero, zenolako lanak egiten dituzten, ez? Eta beraiek ere oso garbi dute, ja pres gauden gauze gai hauei buruz solasteko, eta pres balima daude, ba, horrela aritzeko, ez? Gero baduzue bertze bideo bat, bertze estilo batean arras diferentean, ez? Hola, bakarkakoa, bara, poieta, diferente ere bai, bale? Bateko zu pixka bat, baina, hola.
Bueno, ikusten duzu, ez, beste registro bat, beste giro bat, baina, bueno, benetan interesgarria baita ere, ezta? Ba, bueno, hemen ikusi dituzue, bai, makerran. Eta denetan ikusten duzu agertzen dela digitala. Osea, berez bideo da ekoizpin digitala, baina beraien kontakizunetan, bizipenetan, etengabe agertzen ari internet, antenari bidizkoa, hitz egiten dute horretaz, eta esaten genuena, ez? Aprobetsatu dezagun bereikin batera, hasieran esan genuen, lehenbiziko saioan, guk ezpat bat dugu sentitzen segurtasunik, edo bai, berek hor ditugu guri bidea egiten laguntzeko presera bai, elkarrekin egiteko, ez? Berek hortik hitz egiten dute. Eta ailegatzen ari gara bukaerara, eta bueno, utziko dizuegu, berrez ere, narko saioari, titularra idazteko, narko saioa laburbiltzen duen titular bat idatzi zuen Kronika Plasten, minututxo batean, horrela atxeden momentu hori ere izanen dugu, ere begia pantaiatik entzeko, momentu guztiek horretarako aprobetxatu ditugu paperera urruntzeko, beti Kronika Plas momentuak horretarako dira baita ere, bai, idazteko eta begia pantaiatik aldentzeko ratotxo horretan, minutu honetan. Eta titularra gurekin partekatu nahi baduzu txatean ere, ederki. Interesgarria, ari zareten apatzen ez, interesgarria eta feminista, ziberpartaidetzea ere burrukan, alduntze kolektiboa elikatu, partaidetza sustatu behar da, justitzeko garaia da, partaidetza digitala feminismotik abiatuta, nola entrenatu gure ikasleak parte hartze parekidean, partaidetza ezkidetzailearen beharra, aktivismoa beharrezkoa eraldaketa sortzeko. Guztien ahotsak entzun, partaidetza sorkuntza ahotsa bermatu alduntzea. Gazten harreman eta ikateak aztertzearen beharra. Parte arte feminista, baita ere. Partaidetza positiboa emakumeek egin behar dugu. Partaidetza sustetu behar da, baina genero eta individualtasuna kontuan hartuta. Bueno, ari zarete titularrak idazten. Igual deno ere komentatzea galdera bat, behin eta berrio dezaten, gai hauesek lantzeko jarduerak ez daudela txeatxe edo lehen hezkuntzari begira. Orduan, ez dakit, igual aportazioiren bat, edo bestela jakitea ere eskolaz dago eginda bakarrik ikaslekin, baizik eta familiak eta familiekin lanketa potente egin daiteke. Eta, bueno, zuek igual zertxo bai gehiago alba duzuen aportatu, baina osa ez da bakarrik ikaslekin, porque ez gara hasiko guztiak lantzen aurrezkuntzan, baina hor daude familiak. Bai, baina aurrezkuntzan eta hasten garenean grabatzen ikasi duten dantza edo egiten duten argazkia, klasekoa, konpartitzeko besteekin, hor ja parte hartzeko nor dago erdigunean aztertu, behatu, nor dago erdian, nor hurbiltzen da gehiago teknologiara, nor hurbiltzen da eta zer egiteko. Hor ja, nik uste dut garrantzitsuena dena esan duguna da, badakigu parte hartzen parekidean edo konturatzen gara errepikatzen ari garela, ba hori, momentu batean, teknofobia edo teknoeszeptizismotik hurbilago ikerketek esaten du gaudela emakumeak, ze teknika, teknologia, zientzia gehiago estereotipoan sartzen da gizonen estereotipo horretan, maskulino horretan. Hori nola agertzen da gure taldeetan? Nola jartzen gara kamararen aurrean grabatu behar dugunean zerbait batzuk eta bestek? Ze ahotsa jartzen dugu? Nola mugitzen dugu gorputza? Hori guztia landu dezakegu bakotxa dagoen momentuan eta momentutik.
galdetzen digunean zer ikusten duzuzuk, ze ataritan zat, zein dira zure jolasak. Zaiot, hor, gailuak bere inguruan dauden momentutik, edo zer egiten dute emakumeek, horretzen naiz, aurrez aurrekoan zagoza pasatzen diren, ez? Ixi, unaxek esaten zuena momentu batean bi urterekin esan zuen, emakumeek ez dute kaferik hartzen. Berak egin zuen alako interpretazio bat. Bueno, pues joan behar izan genuen, kafe bat hartzera, desegiteko hori. Berak egin zuen irakurketa. Aurrezkuntzakoek, badute ja, barneratzen hasi dira, zer den norena eta digitalean ere bai, orduan. Hor badira prozesuak hasi daitezkenak, beren neurrian, beren moduan, komentatzen, praktikatzen, eta proposamen berriak egiten. Hortik, orokorrean, eta lehen esan izan, ni behigarren hezkuntzakoa naiz. Baina, bueno, nik uste dut badela zer egin, ulertuta, zer nahi dugun, urratxe zurat, poliki-poliki, gauza txikiak haundia direlako, ez? Bai, bai, erranduzuna ala da, arrezkuntzatik hasten bagara ikusten dugu, nor dauden beti, korrika nor ateratzen den gelatik badakigun orden. Eta paratzen baduzu musika gelan, baitugu tresna desberdinak, eta aukera ematen badiozu bakotxak nahi duen hartzera, badakigun hor hartuko dituen danborra handienak. Eta eramaten baduzu robotikan robot bat, badakigu nor joanen den lehenbizikoa robot hori hartzera. Hau da, digitalean, ez digitalean, teknologikoan, ez teknologikoan, garri dago zein diren estereotipoak eta neurri handi batean betetzen dira. Eta hori aurrezkuntzatik hasten ara lantzen. Bai, eramaten duten arropa, bai, erran duguna, marrazki bizidunetik ze jasotzen duten. Zer gehiago, gure umeek adibidez, ikasi zuten eskolan, hiru urtekin ikasi zuten bazirela neskendako jostailuak eta mutilendako jostailuak. Eskolari iritsi arte ez egiten hori itziren aurrezkolara joan. Orduan, hiru urtekin txikiak irudi dautere ja irudikatzen dituzte, zukaran duzuna, ez? Kafearena, berakitzen dute mutilek arropa hau, neska jolasten dut ontara, eta. Eta saretan hori ere errepikatzen ari da, zergatik, zeren badakigu aurra hau denak bi urtekin ja dutela pantaila aurrean. Eta entretenitzeko da urtzain gisa jartzen diete pantailak. Eta zer ikusten dute, kamioiak eta traktoreak, edo ikusiko dituzte makilatzeko edo marrazteko, margotzeko olako bostiztokeko bideoak, ez? Oso bideratua daude jasotzen ari diren input guzia. Beraz, ez da inerrexa, pentsatzea, baliabide hauek dira lehen hezkuntzarako, aurrezkuntzarako, bigarren hezkuntzarako. Seguraski, edozein momentutan, zuek erabiltzen, konturatuko zarete, lantzen alduzuela, bai aurrezkuntzan edo bai lehen hezkuntzan, hola, zehaztu gabe, erraten duzu, bera, hau gertatu da, tabletak erabiltzen dituzte, umeak, haunitz, tabletetan, zertan aritzen dire tabletetan. Ikusi genuen bideojokoetan, adinez azpitik aritzen dira, hori, 18 urtetik goitako jostetetan, baina eta ez. Osea, 7 urteko jolas batean aritzen dira 3 urtekoak. Hori, gelan eta familiekin landu beharra da. 12 urtetik goitiko jolasetan aritzen dire 8koak eta horrela joaten dira eskalada bat egiten gero ta gorago. Orduan, aukerak izanen dituzu segurazki hainbat arietatik plisteto plastoietatik aria tiratzeko, ez? Horregatik erraten dugu dela plisplas eta egia da gai batzuk ez direla inerrexak eta planteatzen zenen bezala prostituzioarena, ez? Claro, noiz hasi. Erraten duguna, joan goazen bertze lanketa bat egitera, ez? Hasi gaitezen estereotipo ikusten ditugun guzti horiek deseraikitzen eta poliki poliki eraikiko ditugu bertze guztiak, baino ariketak eta erraten duzu planteatzen ditugun bideoak eta izaten aldirena da gureta gu planteatzen ditugu amua bezala, ez? Planteatzen ditugu hoien bidez gaian sartzea edo entzun duzue edo jakin duzue, hau da nolabait ere aria ikasleiekin ari batetik eta beraien hurbileko ari batetik hasteko. Gero hortik goiti zuek profesionala zarete, seguru gaude badakizuela nola antolatu, nola txertatu, ze ariketa mota sortu. Orduan guk planteatu nahi genuena zen hori, ez? Aria, eta ez beti normalean hasten garelako teoriatik, ez hau egin behar da, edo hau ez egin behar, edo horrela planteatu eta gure gazteok behar dute amitzaldiz hurbiletik hasi, ez, erran ez, ostras. Hori da, ni musika ametik egiten duena, ez? Jartzen diozu horreiko versione bat, eta gero dioten zarartik atzera tiraka originalera, ez? Aspaldiko original batera, orduan, bidea izan daiteke atzetik aurrera edo aurretik atzera, berdin zaigu, kontua da bide hori jorratzea, ez? Bai, bai, eta horrek ez du horrean nahi eta nahi ez, teknologia maiganean eta aurrean izan behar dugunik. Ez da hori gure proposamena. Gure proposamena ez da teknologiaz betetzea dena, eta hori ez inondik inora ere da. Gaia, lantzea.
Hori da, isiarrek esan duena, ez? Amu bat eta gaia lantzea ahoz, taldean, argazki baten bidez, behar bada, edo zuek ikusiko duzen nola, baino gaiak landu behar direla, beraiei informazio emateko, beste aukera batzu badaudela esateko, eta neurri batean, tratu honoiek eta hor gaudela familia formatzeko, eta bertze bide bat eskintzeko. Eta horrek ez du esan nahi, teknologia aurrean izan behar dugunik. Vale, bueno, nik uste dut, hori, superondo eta argi geratu da dena, dena den betikoa, norbaite baldin badu zalantza konkretu bat edori, onena da nire korreo elektronikora bidali mezua, bale? Eta orduan azalduko dizuen nahi duzuen, hori, igual gauza batzuk ez dira hemen argitzeko, bale? Osa, nire helbidea da, Y-koa, gidoi hartaina, ARTO, da nire abizena, abildua berritzegunea.eu daukazue, bueno, apuntatu zinetenean hor zegoen nire bidea, bale? Eta besteri gabe, osa bi ardi azkenengo saioa, eta, bueno, gero, ja zuek hartzeren hartzeko, behar duzu, bi azken. Bueno, eta beste hori ere bai, baina geratzen zaila batzuei edo nahi duenari lan egitea, eta hori gehi porrak, ja, urbil daude, orduan, baina. Animoa eta bihar arte. Ah, bueno, espera, falta da. Bai, jarri dugu zer moduz joan da, bi minutu favorez hartu eta erantzun. Bai, bai. Eskertuko dugu. Minutu pare batez. Esker mila unit. Esker eta bihar arte. Eta bihar arte. Ongi zan. Zazpiak joka. Baina egin balorazioa, mesedez, guretza lagungarria da. Bai. Bihar arte.